Con neska mutik, zuten horatos kantuan. Santa Estea gelak nira ikuntzo azte kantari. Gaur barrutako botatzea, zutio gula berari. Aitasunean eskatzen dugu, eta amarizatari. Aitasunean eskatzen dugu, eta amarizatari. Bueno, hau izan da, zuek urte askoan koplari izan zeaten, mendaron,
Eta mendaroko herrixak eskertzeko era bat, ez dakite danok txapelakin, da, bueno, hain. Akordua. Hori da. Oain beste detaietxo bat ingo zatzue bakoitzai, eta, bueno, hoxe. Haitik ere, gauza horrekin, ni askoak horratzen naiz. Baina lehen bezala ibitzeko, orain bizkat sartu naiz. Baina zuek kantuan ikustiagin, ni asko pozu zena. Eskeko egun ederren, zeoinuzko lagun garria, kopla doinuko zein bidekoko, pizgarri zora garria. Hori kortari! Hori da ginake! Urterik urte ibilizaren, bikiti hotz atzegina, aproposetan aproposena, egun ontako egina. Bainake! Abeletxetik etorri zinan, ordut izen bat azaina. Egurra lantzen fenomenoa, eta koplatan bikaina. Hoi palizare! Lagun artea ibilizala, grazioso talaia. Ingurukoek estimatzen den berdin gabeko doaia. Hainbeste urtez egin dezuna, ezin da utzi gordea. Zirikatzaile autentikoa, parekorikan gabea. Esan daiteke mendarok ere, bertsolaria badula. Bertso girua zabaltzearen benetan bejo deizula. Garai batean eta gaur egun trikitiakin jarduna. Goraipatzeko ibilbidea bizitzan egin dezuna. Zeinen ederra trikitizarrak berekin duen guztia. Plazer hutsa da zure eskutik oraindik entzutia. Kopla kantuan jardun zenduan, ezarria zure marka. Adar jotzaile paregabea, ta xaxatzaile aparta. Zeinen alaia izaten gendun zure berezko grazia. Esaldi simple bezain zuzena, txisterara jantzia. Hitz jokoari jarri diozu, bisitasuna eta txispa. Esan behar da izan zarela, kopla kantuko artista. Ohitura zarrau mantendu zedin, bazendun konpromisua.
Zure lanetik bilakaturik gaurko gazteen maixua. Apa, Javier! Plazarik plaza ibilizaren, giroa laitzaile fina, guztiak dantzan jartzen dituen, pandero kantza ezina. Urteak joan eta etorri, ta oraindik bihar duzu, gaztetasuna luzea dela, zuk erakutsi diguzu. Koplari hauek bai dutela, gaurkoan hemen meritu. Alako baten hasi dira ta oinezin dira gelditu. Ari baigeran kantatzen, baina inortxo hemen ez baidu limosnarikan botatzen. Gauzatxo bat gura nukemen, zuen aurrian argitu. Gazteok kopla asko daukagu, naiz kopla gutxi kantatu. Decía haciendo, venga. Oye, chomigo. Egunen baten, Diciendo ya. nahi bezaino lanari, orain artean egin dugu, eskerrik asko danari. Oitura dugu jakina, arratsaldeon izango zen dut, siestan egon bazina. Santa Agera bespera hontan, ibiltzen gera fiestan, horregatikan gu jendeari gaur ezin utzi siestan. Garai berriak omen dirade, gu gabiz lehengoan berdin, oitura zarrai eutzi pixka bat, ta zuei buelta bat egin. Etorri eta derrepentean zabaltzen dute atea, horregatikan gauza ona da bisita bat egitea. Ik ere jendea diru asko irabazten ari da, baina ministroik ez da etortzen era ontako tokia. Neuk jakin gabe, barruan neukan gordeta, erregea ere gertu izango da, printzesak hemen daudeta. Beraz diozu hemen daudela, makinatxo bat printzesa, askotan talde hobean egoten, ez da izango erresa. Dena den urbildu nadi, txorakeriak utzita, badakizute limosna dala gure guneko bizita.
zara Anselmo galdera honekin, zu ez jarri gaur arraro, barazki kontu hauetan ere krisirikan ba aldaro. Leno zeletan egon gerata, orain berriz kaskantera, ea ba hemen koplatzen degun, gaurra izeagin batera. Segundu, bandaneko bi urtian, baina zuertez aurtengoz berriz, aurkitzen gera urtian. Eda bespera ontan bagatoz aterikate, lenda biziko bioz bihotzez arratzaldeon gara.